Kaixo, gaur, irutxarrikumearen antzerkia egingo dizuegu. Ni Daniela naiz eta antzerkienetan kontalaria eta txerrikumean izango naiz. Kaixo, ni Blanka naiz eta antzerkienetan txerrikume handia izango naiz. Kaixo, ni Natalia naiz eta antzerkienetan Otsoa izango naiz. Baziren behin, bitxarrikume bere etxea egiten hasi zirela. Hasiko naiz nire etxea egiten. Ai, zenekatuta nago, bukatu dut. Txerrikume ertzaina bere agurrezko etxea bukatu zuen. Eta txerrikume handia bere ladriluzko etxea egiten hasi zen. Ni ladriluzko etxea egingo dut. Zenekatuta nago, izartuta nago, bukatu du. Basoan, otso bat bizi zen eta txerrikume ertzainaren etxera joan zen. Nor da? Otsoa naiz zirikiate. Ez dizu zirikiko. Zeren putz eta putz egingo dut eta zure etxea botako. A ber, probatu. Nor da? Txerrikume ertzainaren piatzea. Sartu, hemen ondo egingo zara. Zer pasa zaizu? Otsoan nire etxea bota du. Tok. Nor da? Otsoa naiz zirikiatea. Ez, bestela jango gaituzu. Putz eta putz egingo dut eta zuen etxea botako. Probatu. Txinguratik sartuko naiz. Korri. Otsoak ipurdia erra zuen eta korrika etxetik joan zen. Eta ez zen txerrikumengana hurbilia. Arabazan, ez bazan, zan dadila katarazan, eta dela dadila ekintzako plazan.